usatzeaz gain hasi egiten direla. Eta gureak ere, euskerak ere, horrela egin du, hemen egon garen 2 orduetan. Eskerrik asko! Eta ondo ibili, mesedez balorazio. Eta, importantea, bitxu, aldugu. Ez dut aldatu. Aldugu, begira, balorazioa betetzen duzuen artean, ekarri dugu beste bideotxo bat. Hauek lortu badute, azkenean importantea da hori, errepikatzen dut. Gogoa jartzea, imaginazioa saiatzea, eta sinestea lortuko dugula, lorgarria dela. Hauek, astakeri hau esaiak egitea, lortu badute, guk lortuko dugu. Gauza da, eskatzea, usatzea, eta... Nada, 6 minutuko bideo astakeriak egiten,